Ongitorri dan hori. Hemen gauz, Itxukirratian 107.0 FM-en kanoneko puntetik mundekako gasolinera arte. Bestela itxuki.eus geure webgunien zuzenien entzuteko mundu osuen. Gaur etorri de geugaz beran lehenengoko irratsaioen, zen ikin bihar badote zen honek saioek, ez dut irakurten eta bai hori dino batzuk ez tala esan bihar. Leire Lekuona Elizondo. Irratsaioen izena, Leire Gaz Kafetxuet. Kaixo danoi, hemen gauz, kafetxu bat Leire Gaz, negoaz, eta geugaz daukugu gaur Joana Oregi Landia, parkatu, bera idazlea da, Gernikarra, 40 urte dakoz, eta historia eta musikaren zientzietan lizentziatuta, ezta? Bai. Salamankan. Bai. Salamankako unibertsitatean, hori da. Gaur egun, hemen Bermion iten zulan, ezta, Joana? Bai, hemen itzen dut epan. Epan iten zu. Bai, zeitzi dekogu Joana gaur hemen, bera idazlea dalako. Eta liburu batzuk argitaratu dauz, eta nik uste txikitatik gustatu izan diatzula irakurtzea eta idaztea. Ez? Bai, betidanik. Ni dekoten akordue da, betidanik liburuek eskutartien, da ganera gurasoak be asko lagundu dabe horretan, impulsetan irakurtzeko, beti erosten izendoztiz liburuek, bai tematika desberdinetakoak, liburutegire beti lagundu doztie hartzen, tarjetie, han hartzeko tarjetie be lagundu ustien eitzen, da geroia solte ititze ustien joan datorteko, baina bai, beti danik irakurri zen dut, eta hortik dator apurbete bai, ez da, etxien be lagunduten badotu apurbete impulsetan edo sustatzen edo ez da esan, Bai. Eskertzen da, horin jaben bierran nigaz. Da danetarik irakurri dozu, edo zen gai gustatu izan jatzu beti orain irakurtzia? Danetariko irakurri zen dut, baina azkenien beti dekozu gai batzukaz urrerak eragizau beste batzukaz baino, eta bilurrezko liburuak eta beti guzteu izeniatez pilo bat, eta gaur egunien irakurtzen estotan gauza bakarra da honek amodiozko liburuek. Erromantikoak. Erromantikoek. Horrek ez jatzuz guztetan. Aburri dutzen dozti pilo bat. Eta horre itzi dotaz aparketa. Horrek ez dugu esan gure, noizen behin lagunen batek edo errekomendetan dotzule libururen bat, eta lehi duten dut. Baina nire kabuzolan joati espresamente hartzen, enaz joaten. Eta noiz hasi zinan idazten? Ze gauza bat irakurtzea, eta nik uste dut jende nahikok irakurtzen dauela, baina idazten astearekin hori nik uste dut gitzik egiten dugula. Orduan, noiz pentsatu zendun edo zergaitik, ez? Hasiko naz idazten, hasiko naz sortzen, sormen puntu horregaz. Hasi izan, más o menos, adolescentzizen hasi nintzela gauza laburrek idazten. Bai eskolan eta institutuan eta konkurtzuatara eta joate ginen gure idazmenakaz eta... Eskolan, ez? Bai. Guztuen jaten esperientzize eta lehiaketa batzutan be parte hartu gendun, eta, guztuen jaten, inoz ez dute irabazi, baina esan gure dute guztuen jaten esperientzize, da alantzaz izan joku baten moduen edo, da gero etxien hasi nintzen idazten, kuaderno batan, edo foliz batan, edo jausten zan papelatan, da gero ja nagusi jaurantza noala, hasi nintzen idazten pilo bat.
arrapetan eban eskino guztizetan. Baina inoz publiketako idearik barik. Dekotaz etxien kuaderno pilo bat edatzitze, historizekaz, ipuinekaz, poemakaz edo dana alakoa, baina inoz olako idea barik, no? Hor geratzen zen. Asuntua, ja erabakin eban erarte, zauz errinbierne bala, nekon materizel guztizegaz, da bueno, holan erabakin eban gero publiketie gauzak, baina hau izen da urtien ostien, ez? Bai, garapen bat egon da, Bai. ez? Gauza txikitatik, gero, txikitatik, gero libururaino, ez? Bai. Horre, zein izan zan zure lehenengoko liburua orduan? Nire lehenengo liburue izen zan, liburu moduen, Bai. Los cuentos de Marian Boto, ditzen da liburue. Eta izen zan esperimentu antzeko bat, publiketa dau, baina ez dut promozio askorik itzen liburu horrena, ze 3 puntxo dauz bakarrik liburu horretan. Eta hori izen zan lehenengokoa. Bai. Eta gero guztu binaten esperientzize. Liburu bat eukitzienan niri eskutartien. Eta publikene ban ja liburu moduen, Los cuentos del Mariquelo ditzen dan Hori liburu bat. zein urtean izan zan? Hori izen zan oindala urte bi. Oindala gitzi. Bai, Orduan, bai. Eta endire 10 ipuin helduentzako Salamankan, bertan Salamankan pasetan direnak, puntu diferentitan. Karo, Salamankan egon zaren ez Bai. ezta, unibertsitatean, hortik apurtzu bat, Bai. lekua, ez? Kokapena. Bai, Da, eta asko guztiaten esperientzize, harrera bastante onauki ban. bai, Bai, eta ganera gaur egunien, Salamankako liburu den da pare baten bezaltzen da liburue, eta bastante gustora geratu nintzen zentzazioagaz. bai. Bai, oso ondo, hau gustatzen jatzen. Gusto ematen dau, ez da, idaztie, Bai. eta gero burutik dagoen ideia hori, gero plazaratzea liburu baten, gauza Bai. fisiko baten, eta gainera jendeak irakurriko dagoenak, eta... Bai, eta oso gustora, eta bueno, ganera El Mariquelo Salamankan oso zagune da. Zer da Almarikelo? Guk ez dugu zautzen hori? Zer da? Bada gizon bat, Rufino, benetazko pertsonaje bat da. Bai. Aunque pentsetan dugun igual zeuser mitologikoa dela, edo Bai, ez benetako... legenda moduan. Bai, benetako gizon bat da. Eta Lisboako terremotoa egon zanien en el 1700 horretan, Salamankara arte heldu zan Bai. terremotoa. Eta Salamankako katedralan rajak ikusten dire, ez dakit inoiz egon bazarie, baina bueno, dauz horma batzutan Txikitan. erraja batzuk eta hori da mobidu intzalako hori terremotoa dela taztala. Eta orduen, esales jauzi tradizio bat hasi zan. Zala Rufinon familize, igoten zan dorrerik altuenera, eta bertako txistu eta tamboline joten deu, musika txarroagaz. Nik esaten dut txistu eta tamboline dela, baina da txistu txarroa eta tamboril bertakoa da. Bai. Eta orduen bertan joten deu, en honor basala jauzi katedrala eta hori. Da orduen urtero, terremotuan izen zan fetzatan, igo nitzen da eta joitzen deu, eta espektakulo bat da, zetanak egoten gara behien begire, zelan igoten dan dorrera joten. Eta, karo, imagino, hildo nintzen ara lehenengo urtien ikesten, eta berbaitzen dutzu, dauela tipo bat horre eskaletan deuela dorrie, eta igoten dala joten, eta esatezu, ama, zer da? Da, gero ja tradizio bihurtu zen da urtero joate ginen ikusten. Da orduen, goizen eban jarri bertako personaje ezagun baten izena edo portadan edo izenburu moduan, bai, liburuena.
Eta gero, ja pentsetaukine ban, bertoko inguruko herrizetako, gertatzen diren ipuin batzuk liburuz publiketi liburu bat, eta, bada berbetan gatozenari buruz. Bai, zeitzik gatozona Joanarekin hizketan eta kafetxo bat hartuten, zeitzik, Joanak, hau pasadon urtean, ez? Bai. Argitaratu zen, Los cuentos de las brujas. Liburu honetan agertzen dira hainbat ipuin, ez dakit zenbat dira, baina... 13. 13 dira. 13 ipuin hauetan kontatzen dira istorio desberdinak eta gainera gertatzen dira, kokatzen dira musikan, gautegi sarteagoan, Bermion, Sukarrietan, Nabarnizen eta barrez. Bai. Eta nik irakurri dut eta egia esan gustatu jat. Ipuin bakoitza gainera dator irudi bategaz, ilustrazio bategaz, oso ilustrazio polita diraz, bebai. Lehen beste kafe bat hartuten gengozala, esan dutzat, asko gustatu jat Mari Domingi Sukarrietan izenburua daukon ipuina. Ze ipuin hori apurtzu bat urteten da, ez? Beste ipuinetatik. Eta da Mari Domingin, kokoteraino dauela, eta orduan Sukarrietara doala, han etxe bat erosten dauela, eta han berak gura dauen bizitza egiten dauela. Eta olentxero, gelditzen da guztiz penatuta, eta triste, eta negarti. Eta esan dut, beitu, ze polita. oso humoretsua da, ez? Hori. Baina horretaz aparte, ia danak ipuinak dira, baina badau bebai zera bat, poema bat. Bai. Badau haiku bat, ez dakien antzat, da poema txikitsu bat, japoniarra dana, ez da, japoniatik datorren poema, baina txikia izan daiteke haiku bat izan leike bi lerrotan egindako zerbait, adibidez. Kasu honetan ez dakizen bat lerro dira. Lau lerro dira. Hori da, hemen dauen zerbait. Orduan, Los cuentos de las brujas, polito dau idatzita, eta konta iguzu, nondik datorren liburu hau, zelan otu jatzun, zelan pentsatu zendun hau egitea, eta ze bide izan dau liburu honek. Bale, dator idea lehenengo liburutik, guizen eban, inguruko zeuzer izetie bebai, ez da? Inguruen pasetan nana. Eta orduen hasi nintzen apurbete investigetan inguruko ipuinek edo lehendak badauz edo historizek, eta hasi nintzen apurbete batzen. Bai. Gero neuke idazteko. Eta, Los cuentos del Mariquelo eta intzan, eta nila gerota konbentzida ogo nintzen berton izen bizala zeuzer. Eta orduen badauz publike edote zen ipuin batzuk, dire errealitatien pase diren historio batzuten oinarritute. Gero badauz beste batzuk direnak lehendak eta ekarri dutezena gaur egunera, eta gero beste batzu badauz, invente eta dauzenak kompletamente. Eta orduen egon nintzen idazten, gure dut, beste gure dut, hau ez da, batzen dozu informazio pilo bat, baina gero katalogeti edo erabakitzi ezeguzun egotie zure liburuen, hori be prozesue pasen eban, horrena be bai. Zain beste gauza guizen eban idatzi, baina eban gure idatzi bez, upelako liburu luze bat, ze pentsetan eban nire buruen, jentia aburridu ingo nebala. Hori be pasen eban, bai. Hori prozesue be pasen eban, da azkenien erabakin eban 13 ipuine geratzigaz, eta haiku eta poemie. Osa, holan, 15 gauza dire, baina, ipuinek izetie, hori, 13. Bai. Eta, klaru okin eban, nagusi zentzako gure nebala idaztie,
Ze igual ez dakit zelan esan, tematika ez dakit zelan esan, igual ipuinek irakurtzi helduek, osea, umiek bai. Bai, hori, bai, badakit, ulertzen dut, bai. Baina gero igual nagusizek ez dugu eskara inbeste hurbiltzen ipuinetara. Bai, pentsatzen dugu ipuina bai. dala umeintzat eta listo. Bai. Baina ipuine helduentzat be bai izan leike. Arazo barik. Baina, klaro, ez gauze ohituta, ez? Ipuina entzuten dugunean uste dugu umientzat bakarrik izango dela. Bai, orduen, erabaki neban Urdaibaiko herri txikitzutan izetie, eta hori da lotzen duen temi edo hildoa edo ez dakitzelan esan, eta hartu nebazan, komente dut esan, historizek eta eitzie. Orduen, adibidez, badau ipuin bat, Isabel erreginien, ondorengo bat, oinordek, bai. Bai, horra nitxiko dugu, spoilerrik eseitzeko. Ez dugu, zuk ez bauzu nahi, ez dugu kontako. Da, orduen, Isarora dator, bai. Eta benetan Isabel erregini eta Fernando etorri ziren Isarora. Bai. Eta intuzan eskilarak eta bertara igoteko, eta ez da izar da. Hori ipuine, hori historize irakurritze, okurri diaten, eitzi horreri lotute, ipuin bat sortute desberdine. Gero, badau adibidez, holan leyenda bat kontetan dana Hausao, Murgan, badauela olako kuebita bat, bertan zorginen bat edo bizi izana edo ez dakiz zer, eta kontetan izen da, eta niri be konteta de kostiumetan, eta ez da zer. Da orduen, hori hartute oinarri moduen edo, idatzi dut, gaur egunera hartute, youtuber bat doala investigetan edo benetan dan olako gauza bat edo ez dugu ezer grabetan. Bai. Eta horri txiko dugu. Bai, horre misterio punto bat deko ipuin horrek. Bai. Eta guizen dutzen itxi misterio puntutxo hori be bai. Misterio eta terror hor apurtzu bet. Da, ganera, gaur egunin modan dagoele YouTube eta olako gauzek, gaur egunera ekarti be bai. Gero badau beste benetako historio bat, nik ez dekote etxe horretako permisurik esateko nondan ez ezer, baina badau etxe bat, Urdaibaien, horri txiko dut, etxe horretako gentiek Federico García Lorca zetu ben, eta Federico García Lorcak eintzien poema bat. Etxe horreko familizeri dediketa. Da hori egia da? Hori egize da, bale? Ze konteta de kostie. Baina zinote zaran, etxe pribatu bat da, dana. Eta orduen hori histori zentzun, hor geratute da ikusitze dekot poemi eta hori dana, Eta zan eban, ezin joteles, guzti inateles historize, esan eban, baingo dutena da, elantzo berakarri. Bai, hori zategan nindoan, elantzoben dauela kokatuta, ezta? Hori ipuine, baina, klaro, elantzoben ez da. Elantzoben ez da. Hori deskartata ditugu. Deskarteta da, baina, elantzobera dakat, ude bat pasetan, eta, guztien jaten asko historize, eta ikusitza dekot bai poemie bera, eta ez da izer, baina, horrarte konteu galdote bakarrizek. Bai. Ikusten da, imaginazio ona dekozula, esan nahi dut alde horretatik, eta gero ipuinak dirala gaur egungo ipuinak, esan nahi dut. Ez da antzineko ipuinak, ez da euskokatuta antzinekotasunean, baizik eta ona ekarritako gauza direla. Igual dauen leyenda edo dauen mitoa edo da oso antzinekoa, baina ona ekartzen zu. Bai, gaur egunera. Osea, hori da apurtzu bat hildoa be bai, ez? Gaur egunean pasatu diran edo idatzita dauden gauzak dirala. Bai. Gaur egungo zera. Bai. Da konta iguzu, liburu honetaz aparte, orain zetan zauz?
Bueno, publike, horretan nabil, urrengo liburuaz, deitzen da Los Cuentos del Basajaun. Titulo guztizek deki hemen erlazio bat. Bai. Ontze konteko dugu. Lehenengo esplikiko dut zeri buruz doan. Bai, esplika nahi duzuna, bai. Eta ze puntutan dauen liburua, bai. Ja badau botata, publiketako, eta hori, Los Cuentos del Basajaun, eta dire helduentzako ipuinek bebai. Pasetan direnak Nafarroako herri desberdinetan, eta oingoan igonen jotez ipuinek, eta 20 bat inguru urten dire, ze esanen bidot bebai. Esan zu ba. Esan duztila apurbel laburren jakela. Labur. Bai, el cuento de las brujas en jakela apurbel labur. Eta orduan, ia histori jo gizau sartu albadota zen liburuen. Eta oingoan, 20 bat ipuine sartu dire, oingoan be ilustrazioak dauz, liburuen barruan, baina ilustrazio diferentiek dire. Zenolako ilustrazioa dira, ba? Badire, bertan agertzen diren personajien ilustrazioak, pertsonai mitologikoanak eta ez, baina... A ber... Ezin da esan? Bai, esan alda, baina lotun bidot, bale? Ah, bale. Nire liburu guztizen artien, danan artien dau, zeu zer relazioneten dauena bat abestigaz. A ber, nire liburu guztizek independientiek dire, irakurrilik bat bakarrik eta jazta, baina azten bazara lehengotik irakurtzen, beti agertuko da nonor edo gongo da zeu zer, erlazioneko dauena, aurreko liburuagaz edo urrengokoagaz. Adibidez, hemen en Los Cuentos de las Brujas, bera Mari Kelo ekarriten dut Euskal Herrire, eta ezagutzen deu Mari. Bai. Eta, bera Mari be Salamankara eroten dut. Bai. Orduan, badauzen beti hildo, olako zauzer beti erlazionetan dutena danakaz. Orduan, liburu guztietan Mari agertuko da ipuinen baten, nire liburuen tituluak izango dire pertsonai mitologikoan izenak, eta hemen musiken pasetan dan ipuine, da neska batek erosten deu San Pedro ermitie musiken, bai. Eta bihurtzen deu taroteko konsulta bat. Ermita, taroteko konsulta bihurtute. Bai. Eta orduan enjotena da, en Los Cuentos del Basajaun, oin publiketan dagoen liburunetan. Laster egongo da salgai. Bai, orduan enjotena da, pertsonaiek eta gauzek, ilustreak zinuak danak dire, taroteko kartak. Beitu. Erlazion eta purbet, honegaz, con Los Cuentos de las Brujas. Orduan, alegintzen azdanetan, eukitzi toke bat edo detaile bat, aurretik etorri dana, edo etorriko dana urrengoagaz. Momentu honetan esan behar dut bai, konfesen bitut. Konfesau. Bai. Hau, Los Cuentos del Basajaun dala, honek 4 liburuek zarratzeko ideagaz. Bale? Ja, ipuinen asuntuagaz, momentuz, izteko olako akabukera bat emoteko, eta por ahora holantze geratuko da. Zer gaitik gura duzu akaba horregaz, beste gauza bat egin nahi duzulako? Bai, nau beste idea bategaz nabil, azkeneko, eske hau historizoa nire buruen eta eskemi injedaroa urte asko, baina da oso diferentie, novela bateko izeteko idea da, eta goizen eban amaiera bat emon ipuineri be bai, apur beten foketako beste, novela dinotamen, izango bazan moduen... Baina hori da zure asmoa, novela bat izatea. Orduen goizen dut
akabukera bat emon, ja oneri proiektueri. A ber, oinau dinot, baina bizer igual esatetzut, okurridu jatezela, ez dakizen Berrogei ipuin. Bai, ez dakitzen nun pasetan direnak edo ez, eta ataten dotaz barriro. Baina gure dote nire energizekuntzen momentuen novelatu horreri apurbete enfoketie. Ze horregon da armarioan itxitze denpora pilo baten, eutxegaten dau. Eta suposatzen dut, isilpean nahiko duzula ondino euki, zeri buruzkoa dan, edo, ez? Edo aldozkuzu zerbait esan. Bueno, amentik esaten doztie, interesantien aitzeko apurtu bet. Ia, novelie, bai. Bueno, hor, badeko guz, Los cuentos de Basa Jaun, eta hori lasterokiko guz algai. Bai, eta hori. Bai, horrek itziko dago apurtzu bat, zeure lehengoko etapie hau ipuinan kontuekaz. Bai. Baina orain, edo hemendik eta gitzira, zugurako zeunke, bigarren etapa moduko bat igiri, eta novelie sartu etapa horretan. Konta hau apurtzu bat zer dan aldozun arte. Ja. Lehen esan dotena bilurrezko liburuak eta asko guztetzen jatez, orduen hortik joango da, bilurrezko zentzu horregaz. Eta orduen protagonistien eskabata. Bai. Eta orduen etxe bat erosten deu, esperientzi gogor baten ostien. Bai. Eta esperientzi batzuk eukiko deuz. Beretxe inguruen, eta pentseko dabe, bera pase deuen momentu txarran ondori joko, alusinazioak eta deko zela arazo mentalak eta hori dana, eta horti joango da, eta horrarte konteko dute. Horrarte dekogu. Oso ondo, interesgarria ematen dau, Ja, bueno. Baina egi da, igual eleberri novela bati monberdiakola denbora gehiago, ez? Ez da ipuin bat, ez dira 13 ipuin. Ez, hasita maitxuitzen direnak, ja. Claro, bai, horrek nobelieteko lan gehiago, eta egia da horrek desgaste gehiago bai dekola, baina, bueno, ia ba, noizko ikiko dugu hori, bakigu, ez da, hori ondino. Ondino dau proiektu moduen. Bai. A ber, lehenengo postkapituloak idatzite dauz, baina enaz bape konforme geratu. Ja. Eta orduen, nau zentzorretan ez dakitzela beste kapituloak idatzi formatzu betemon, da gero barriro bueltas, ta? Bai, edo hasi berriro, jake bost kapitulo inotezan bakarrik hasti barriro zait, nau horretan apurbete... Zuk zelan pentsatzen zu, zelan deskribatuko zuk erabiltzen duzun teknika idazteko. Esaten dabe dauzela bi teknika, edo bi modu. Dala, iagoratzen hazen, baina de brújula o de mapa? Entzun dozu horlakorik? Bai. Ni ez dakizin dan bat edo beste, baina nik dana idatzen bidot. Estruktureta. Hori da. Orduan zuzara de mapa, uste dut. Bai. Ez dakitz bata edo bestin. A ber, ideak euki aldotaz edo zein momentuten eta edo zelan edo konduzi duten edo ez da izer edo. Baina gero idatzin bidot eta apurbet ordene apurtzu beti imini, segure dotan idatzi eta zelan, eta personajien izenak, edo hau gure dot, igual, hau esteni gure dot espresamente holan pasetie. Bai. Eta nik itxi bidot idatzitze. Osea, kuadernoak dekotaz, edo zein kuaderno hartzen dut, eta idazten dut dana. Batzutan, kaotikoa dire, nire kuadernoak. Bueno. Eta kolore diferentikaz, eta zekalo, igual momentu baten idazten dozu gauza bat, baina gero okurri duten jatzu inkluidu nahi dozule parte horretan ez dakizer, eta idazten dozu rosaz, edo idazten dozu gero berdigaz ez dakizer ganetik, eta apurbet nire kuadernoak apurtzu kaotikoa dire, baina nik idatzin bidotana.
Baina, claro, aldozu idatzi, bueno, estruktura bat behar dozu, liburu osorako, egitura bat euki, eta orduan, ja dakizunean zelan amaituko da, zelan egingo da hau da bestia, orduan hasten zara idazten, ja, esan egun, más elaborau, ez? Más, Bai. Edo ez, idazten hasten zara, eta urteten dena. Hori da purtsu bat, ezberdintasuna hori da. Hasiko naz, ideia hau daukat hasteko, joango naz idazten, eta idazten nauen einean, doa historia sortzen. A ber, eske paseiate apurrubet danetariko prozesu horretan, bale? Vale. Orduen, esplike dingun naz. Bai. Vale? Ni naz dana itxibideuena enge. Bai. Bai, ja ordenadorin horrien hasi baino harinau, más o menos itxibido dana... Vale, orduan bai, zuzara demapa esaten dana. Bai, itxibido dana zarratute. Bai. Gero paseiatela, idazten hasi nazela, bai. Eta idazten hauela de repente eukidot un estaizer eta aldatu dote zeu zer, bai paseiat. Baina izen da justo eukidoten idean ganetik. Ni, por ahora, enaz kapaz ordenadora biztu eta libre itzeko ni enaz kapaz. Papel zurian gainean azteko. Bai, hori enaz kapaz onino itzeko. A ber, idea asko dekotezela, bai. Idea asko apuntetan dotezela, bai. Idea soro asko dekotezela, bai. Baina itxin bidoti datzitze eta gero erabaki bauz hartuko, edo hau ez. Edo igual hau estua honegaz ezebez, edo de repente eitzen dotzue komentarizo bat ez dakizerta zatezu, jo, babitzu zeona, hori sartu alizetako ez da inun, edo bada ipuinen moduen, no? Igual, nik klaru, más o menos klaru ukineban, zer iburuz iratziko neban azkenien, bai? Baina, por ejemplo, igual, de repente, komentarizo bate itzen dozte bikotiek eta esaten dut, ostras, hau be igual puntazo bat izango zan. Bai, ideia hona da. Bai, sartutie edo ez, baina, bueno. Bueno, orduan itxarongo dugu bai zure azkenengo liburua, hogei ipuño horreina, Basa Jauneri buruzko liburuana, ipuñena, eta itxarongo gube bai zure eleberria, zure novela. Itxaron, datorren urterako badekogu, orain aurtengo ez dugu pentsetan, baina igual datorren urterako. Datorren urterako igual bai. Igual bai, ez da. Bai. Bueno, bagoaz amaitzen, gitzika, eta betiko moduan egingo dugu galderatzu bat, nahi badozu. Horan, galdera sorpresa da. Venga, bota. Nahi badozu erantzun, ez badozu nahi erantzun, hori zu nahi dozun moduan. Bale, esan. A ber, Joana, zin izango litzateke zure iganderik deseatuena, edo beste modu batera esan da, zure igande ideala, zelan pasatuko zen du? Igande bat. Sofa, manta, eta kafe bat, eta listo. Eta tranquilidadie, mesedez. Hori da zuretzat, iganderik hoberena. Bai. Eta ia txokolate apurbe sartzen basu, ja... Bai, ez da. Bai. Nik uste dut askok baietz esan dugula horrekin, ez da? Bai. Bueno, eskerrik asko, Joana, etortxagaitik, eskerrik asko danoi, hemen entzule guztioi, gurekin egoteagatik, eta amaituko dugu zuri gehien gustatzen jatzun, edo momentu honetan zuk entzuneko zendun abestiagaz. Temazo bat. Venga, a ber, bota. Temazo bat, It's Raining Men, vale, danak ezagutzen dugun, eta dantzan injogunen nonos, por supuesto. Nik bai, ziur. Ordoa abestia.
your weather girl. And have we got news for you? You better listen.